Kaixo guztioi, bideo honetan jarraituko dugu erreakzio kimikoekin, ikusiko dugu igogailu mota bat dentsitatearekin zer ikusi daukana, hemen ikusten dugunez datu bat dentsitatean dago emonda, eta erabiliko dugu. Da zerbait berria dena oso gutxi, baina baita ere landuko ditugu baldintza estandarrak, eta jarraituko dugu orain arte egindako gauza oso antzekoekin. Lehenik eta behin, esaten digute oktanoa, C8, H18, gasolinean dagoela. Aireko oxigenoarekin erretzen da, eta erreakzioaren ondorioz karbono dioxidoa eta ura lortzen da. Baina zuzenen ikusiko dugu oktanoa eta oxigenoa izango direla reaktiboak eta produktuak lortuko ditugunak dira karbono dioxidoa eta ura. Lehenengo atrasaten idatzi gertatzen den erreakzio kimikoaren ekuazioa. Horrelako zerbait geratuko zen. Eta orain zuzenean, doituko dugu. Ikusten dugu erreaktiboetan dauzkagula 8 karbono, 18 hidrogeno eta 2 oxigeno. Aldiz, produktuetan dauzkagu karbono bakarra, beste alde batetik hidrogenoak 2 eta oxigenoa dauzkagu 3. Horrelakoak agertzen direnean, hidrokarburuen erreketetan saiatu bazarete lehenik eta behin doitzen karbono eta hidrogenoa eta oxigenoa bukaerarako uzten. Karbonoan 8 dauzkagu eta hemen bakarra, beraz, hau 8 bihurtzeko, hemen jarri beharko dugu 8 bat aurrean, orduan karbonoak bihurtzen dira 8, baina nola hemen oxigenoa agertzen den 8 bider 2 16 gehi bat 17. Hemen izango ditugu 17 oxigeno. Vale, eta hemen dauzkagu 18 hidrogeno eta hemen 2. Egin behar duguna da hau 18 bihurtu. Horretarako 18 bihurtzeko jarri beharko dugu hemen 9 bat aurrean, 9 bider 2 18 direlako. Baina orain kontuz oxigenoekin dauzkagu 8 bider 2 16, 9 bider bat 9, 16 gehi 9, 25. Dauzkagu 25 oxigeno. Beraz, hauek biak doituta daude, eta hemen dauzkagu 2 eta 25 lortu behar ditugu. Ikusten dugunez, 2 25 bihurtzeko egin beharko dugu bider 12,5. Bai? Edo, beste modu baten jarrita, bider 22, eta bider 25 zati 2 bat, eta 25 garatzen zaigu. Beraz, hori da, hemen jarri beharko dugun zenbakia guztia ondo ateratzeko. 25 zati 2. Batzuei ez gustatzen hemen zatikia jartzea. Zatikia geratzen bazaizkizu, egin dezakezuna da, hemen agertzen diren zenbaki guztiak bider 2, hemen 2 bat, 25, 16 eta 18, eta horrela 2 hau desagertzen da. Edo bestela usten duzue eta baita ere ondo dago. Beraz ikusten dugun, eskasunetan ja, daukagu gure erreakzioa doituta. Hidrokarburo baten erreketaren erreakzioa doitu dugu. Eta hori ikusten du, eta atalaia egin dugu da, idatzi gertatzen den erreakzio kimikoaren ekuazioa. Joango gara B atala ikustera. B atalak esaten dugu, kalkulatu oxigenoaren zer volumen behar den. Beraz, hori da lortu behar duguna, oxigenoaren volumena. Baldintza estandarretan, gero ikusiko dugu zer den hori. Eta datu bezala ematen digute, gasolinaren litro bat daukagula, eta litro horren dentsitatea dela 0,8 gramo mililitro bakoitzeko. Montatuko dugu gure ariketa, fijatzen bagara ematen digute informazioa gasolinari buruz, eta eskatzen digute informazioa oxigenori buruz, beraz, egin behar duguna da. Hau bezalako igogailu bat, ze datuak ez dauzkagu moletan, molak lortu eta gero tunelitxo bat egingo dugu molak kalkulatzeko, eta azkenik berriz ere hona etorriko gara, ze azkenean eskatzen diguten da oxigenoa. Horreko bideoetan komentatzen genuen, beti ez dugula erreaktiboetatik produktuetara jo behar, batzuetan erreaktiboetara joango garela, baina struktura da beti berdina. Molak lortu, tunelarekin erlazio estakiometrikoa egin, eta azkenik beste igogailu batekin ikusiko dugu zenbat volumen eskatzen digutena. Oxigenoare zein volumena baldintza estandarretan. Baldintza estandarrak hemen agertzen zaizkigu da temperatura 0 gradu centigrado direla eta presioa 10 ber 5 pascal. Kalkulatu dezakezue, baina 10 ber 5 pascal dira, jarriko dut da, segundutxu bat, 10 ber 5 pascal izango dira 0,987 atmosfera. Horretarako erabili duguna izan da atmosfera bat direla 1,013 bider 10 ber 5 pascal. Hori da atmosfera eta pascalaren arteko relazioa, orduan 10 ber 5 pascal izango dira 0,987 atmosfera. Beraz daukagu temperatura, presioa, volumena eta magnitudeiek dauzkagunean gogoratu izango dugun igogailua izango dela gas moduko
igogailua. Eta hemen daukagun informazioa da dentsitatea. Orduan jarriko dugu dentsitatea. Dentsitate eta hau da ikusiko dugun dentsitatea. Ikusiko dugun igogailu berria. Ikusiko duzuenez da masaren oso antzekoa, horregatik jarriko dugu hemen masa, baina dauka aurretik pausotxo bat. Egin behar dugu pausotxo bat eta gero ja bihurtuko da masa igogailu batean. Horregatik jartzen dugu oso antzekoak direlako. Vale. Esan bezala, hemetik abiatuko gara, ematen diguten datuak dira dentsitatea eta volumena, mola kalkulatu, eta eskenik gas idealaren legearekin edo gas igogailuarekin lortuko dugu, zenbat oxigeno volumen izan dugu. Bueno, hasiko gara, hemetik hasi bar gara, ezta, eta ematen diguten datua da, daukagula litro bat. Litro jarriko dugu 1000 mililitro bezala, zerreintze bertan nola dentsitatea mililitrotan daukagun jarrita edo aukera bat, edo hau pasatzen dugu litrotara edo hau mililitrotara. Errazago ingo zaigu hau mililitrotara pasatzea. Vale? Eta orduan, ikusten dugunez dentsitatea da masa esatik volumena. Baina gu, masa bezalako igogailuetan normalen abiatzen gara masatik eta molak lortzen ditugu, ezta? Gu nahi duguna da dentsitatetik masa lortzea eta gero ja masatik molak, beraz. Daukagu volumena dentsitatearekin biderkatzen badugu, masa lortuko dugu. Dentsitatea izango da horrela. 0,8 gramo mililitro batean. Beraz, mililitro batean 0,8 gramo badaude eta 1000 mililitro badauzkagu, baina hemetik ja daukagu zenbat masa gasolina daukagu. Orain hori biderkatu behar dugu bere masa molarrarekin, gogoratzen badugu masa bezalako igogailuetan N da M zati M. Zatitu behar dugu masa molarrarekin. Eta nola zatitu behar dugun, masa molarra ez da jartzen 114 gramo zati mol, basik eta mol batean 114 gramo, arrebes jartzen dugu, mola goian jartzen dugu, eta behan jartzen dugu 114 gramo. Mol bat, C8H amazortzi. C8H amazortzi. Hemen komenigarria da baitare jartzea guztietan C8H amazortzi, C8H amazortzi, jakiteko zeri buruzari garen. Vale? Orduan, ja egin dugu lehenengo igogailua. Hasi gara dentsitatetik, masara pasatu gara, moletara pasatu gara, beraz ja hemen gaude. Orain egin beharko duguna da tunela, eta tunela egiteko goratu erabiltzen ditugula koefiziente estikimetrikoak, hemen agertzen dena eta hemen agertzen dena, azpian jarriko dugu daukaguna, bat mol C8 H amazortzi, eta goian jarriko dugu lortu nahi duguna, 25 zati bi mol hobi. Beraz, honekin ja gaude hemen eta goratu, jarriko du goratzeko, hau da zenbat N C8 H amazortzi dauzkagun, eta hau zenbat N hobi. Beraz, ja dauzkagu zenbat mol oxigeno dauzkagun. Eta gas legearen ekuazioa goratu dela PV berdin NRT. Guri eskatzen dugutena da volumena. Beraz, eskatuko dugu ekuazionetan zein den volumena. Volumena berdin NRT zati P. Zer da gertatzen dena? Hemen agertzen den N-a izango da hemen daukagun guztia. Eta beste datuak non daude? Hemen dagoen R-a izango da 0,082, T hemen daukagu eta P hor daukagu. Beraz datu guztia dauzkagunez, ikusiko dugu zer den hor jarri behar duguna. Beraz, jartzen dugu R, T zati P, hau guztia izango da N, eta lortzen duguna da V. Egiten badugu 1000, bider 0,8, bider 25, zati bi, bider hemen, egiten baduzu kalkulu guztia, emaitza da 1099 litro oxigeno. Fijatzen bazarete, eta ja bukatzeko eta lortzeko hemen egin duguna. Eldenik eta behin hau guztia izan da gure lehenengo igogailua bera jaisteko. Hau izan da gure tunela, eta hau izan da gure bigarren igogailua igotzeko. Igogailua lehenengoa izan da dentsitatekoa, bigarrena gasa eta tunela normala izan da. Eta hemen lortu dugun emaitza.